Eta maike hirigo hiene gaurkestuko dugu. Zer aparat ez dezan dago hori ekin da Twitterrekin. Hortxe, maike, bete zunean. Gordion, aurrekoarekin ez testu blonduta, kontatuko dizugu nola erdi lo ginoen Twitter kontua, berpiztu genuen horren urtebete, eta pentsatzen hasi ginean, esaten genuen, bueno, onlinean, analogiko, virtual, presentzial, digital horrek, badu lerro bat, eta nola indartu batak bestea, ez? Horregatik izan genuen, berreskolatu behar dugu webunea, birmoldatu eta Twitter kontua ere bai, eta egia da, erakusleio potentzia direla, kanpora begira, baina nola eman horri, barnera begira, beste funtzio bat, eta hori dagoa kontatuko dizuguna. Nola erabili puntu horiek, barneko komunikazioa sustatzeko, eta baita ere, pertenentzia zen edo sentimendu hori sustatzeko. Zer horretan, gertatzen da, zuk urbilikoa badakizuela, baina gure ez dakizu beste zikloa zer egiten duen, beste mitegia zer egiten duen, eta bueno, pixka bat hori gainditzeko modu bat izan ditekela pentsatu ginen. Bueno, fokoa jarri dugu bereziki unamono urbiletik hashtag batekin bai webunean bai Twitterren, biztaratzeko personak eta personen aniztasuna pixka bat biztaratzeko, ez? Zizkidetza feminismoan esaten duguna, biztaratzen ez dena, aipatzen ez dena ez da existitzen, bat behar diogu horri indaga. Eta baita ere, espazioak. Espazioak nola bai dira gure elkarbizitzaguneak, eta horiek amuntzetan ez ditugu ezagutzen ez dakigu nola antolatu bat duen, ba hori biztaratu behar dugu. Sortatu da, hau pentsatzen hasi ginenean, hasi ginena ahotsa ematen, jendeari poliki-poliki hasi gara, baino ez dugu egin, baino hasi gara biztaratzen eta ahotsa ematen ikasleei. Txapa egin duenak euskalaren egunean, bueno, nola egin zuen. Kanpora joan diren ikasleek ze esperientzia izan dute, ahotsa eman. Mikrokontakizun bat egin duena, zer batek egin du gai hori. Eta batean hasi ginen, jai, bat dugu irakasle bat, youtuber izkutua zena, asumatu genuen, ikusi genuen egunkaria, instalatu, beste. Pixka bat, badugun anistazun hori, personen artean, biztaratu eta agerian jarri hurbilokoak aparte komunitate guztiak ezagutu ditzak. Espazioekin gauza bera, horretun badugu urbanismoa dela historiaren materia eta sonen nola bai, gure ere ikina, gure historia ezagutzea da, memoria berreskuratzeko beste modu bat. Eta orduan hor ere indar egiten hasi gara, eta biztaratzean konturatu gara, bat batean sarrera edo jarripen gehien zutela, bat dira alto martxan jarri dugun ortua, edo jendea betxek etxekiela, bagen nuela liburuak hartuta usteko txoko bat, bueno, ba, pixka bat horien biztaratu. Karmelek aipatu duen bezala, protagonismoa ematean, agertzen zaigu aukera ezin gabea, aniztasunak biztaratzeko. Eta aniztasunak, esan nahi du, bakotxa dagoen puntuan dakiena eta dena erakusteko aukera sustatzea dela. Orduan, Twitter, webgune batek, aukera paregabeak ematen dizkigu, momentu sinkronoan ikusten dituzunaz aparte, claro, horrelako despilin batean, gauza asko ez dituzu ikusten, babelak aipatu duen bezala, isla txiki batzuk asinkronoan ere sustatzeko. Berak erakutsi ditu gure laburpen bideotxo horiek, hor dago reprodukzio bat, gutxi gora gara, ba, bos, amasei egunez izan dugu protagonista gara aurtengo ikasturtean, egunero egin dugu indarrak neurtuz, minutu pare bateko bideotxo bat, eta horrek ere, egin godu bere bideoa, eredu bezala, beste edizio batzuetarako, eta inkluso ikasletzat nik ezin izan dut ikusi beste mailak egin dora, baina hor badut izlakiki bat. Ba. Azkenean, biztaratzean baduen indarra, erakusten du zer garen, nor garen eta zer dakigu. Eta dakigun horri eszenario berriak sortzerakoan ematen dugu kompetentzia ere bide berri gehiago. Baina gehiago adatago joan da horrek ere izan dezake balio didaktiko pedagogiko bat eta hori sustatu nahi genuen. Orduan, bai kategorian bitartez webgunean, mintegiak, asignaturaka, proiektuka, etiketatuz, bai Twitterren hashtagak edo momentuak erabiliz, zergatik ez hor ere sortu balio pedagogikoa izan dezaketenak orain edo geroari begira. Eta hortik ere tira egiteko bideak sortu. Bukatzeko pixka bat gure asmoa izan zen, kompetentzia digital mailan ere, zeharkakoa den kompetentzia horretan, sare sozialak, hor daudenak, presente, iaia ukitzen ez ditugunak, netiketa lantzeko modu bat, sareetan egonez ikasten da egoten, ikasle gaukera pareagabe izan dugu zuketen, eta guk ere bai, eta euskararen kontua zer esanik ez, nola egun gutxi, eru jarrek argitaratuko ikerketa batean esaten zuen ez, Euskal Herriko txiolarien artean eguneko 10 dela bakarrik euskaraz dauden txioena, bada zer egin, ez? Lorpenak, zer lortu dugu urte eskaz batean.
mintegiak hasi dira ekarpenak egiten, ikuspegi horrekin, gero, berrerabilitzazketen ekarpenak eginez. Hori hartzen mediatiko badugu, bai kanpotik, baina gehien interesatzen zegoena da barriko bizitza, ikusi dut Twitterren ez dakien hori egin nola da, bai, gurasoek esaten digute, bai, jarretzen zati uste hortik. Bueno, hori hartzen hori nolabait hasi da, eta erronkak ere hor ditugu, ez? Implikazio gehiago, interakzio gehiago, eta transmedia kutsu itxi hori aberasteko, transmedia izaera hori pixka bat aberastea. Eta, bueno, animatzea sareatzea eta onlinean ere sarean eta elkarrekin aberatsagoa gara. Que oso lezer esakarria. Bueno, eta...